Egunon txoriene, ostiralon, hobet esan da, asteburua hurbil daukau, eta, guk taldean Aitorren urtebetetzea, ospatzen gabiz. Bai. Horretarako, abierrezta berezi prestatu ditugu. Pastak ekarri ditu Aitorrek. Hori kaferako, gero merixindatzeko. Baina, guk emango zuegu, ideia pare bat, ez dakit urte betetzerik gaudiko zuen zuegu bai etxian, baina ospatzeko bi errezeta edo behintzat elkarroan atzeko. Horretarako die gure ostiral bisitariak. Eta nik ekarriko ditut olako tartaleta batzuk, Bai. bolo banak edo izango bazien bezala, beteta pikillo piperrekin. Eta gero ingo barrautzekin bai olako biurrikeri bat. Oso, ondo, bikai. Bai, beraz, kontako zut. Venga, bota preinua. Lehengo ostoreakin ingo ditugu tartaleta batzuk. Gero arraut gorringoak jarriko ditugu 20 birrinduan eta 80 minutuz oskailuen utziko ditugu pausatzen. Gero horrek frijitxu ingo ditugu. Bitartean joango gara pikillo piper batzuk karamelizatzen berakatzakin eta ingo bebai nahasketa bat txikitzen ibarrako piparrak eta tipuleta. Dana nahasiko eta gero jarriko ditugu tartaletak, pikillo piperrak eta arrautza gainean. Beraz, guazen lehengo, entxe daukut ostoria, eta gisa da gabonetan eta aukitzen dugula, dendetan eta tartaleta pila bat, bolobanak eta olako gauzak. Baina urtian zier, zailagoa izaten da horre gauzak aurkitzea, eta orduan, etxekuak egin biher. Hemen, ogi xerra batekin bebai olan gurinetik pasata eta ondo txigortuta, berdin geratuko zen. Baina nik, tartaleta forma nahi dozaten eseman, gero horre idana biltzeko, hemen txaukat, ostore bat. Orduan, bi aldetara ingo. Zigorrek ideia bat eman dau, nik beste bat. Beraz, ikusiko zein ataratzen da. Hemen, txapelketa, antolatu. Aka. Lelena izango da, olako, danok dauko Madalena formako honen moldetxuak eta, lehengo izango da, karratutxo bat, hemen sartzia, holaxe, igual aputxo bat txikixo bat. Zigorrek esan dizu moldearekin borobila mosteko, eta gero borobila geratzen zan. Baina, karratuakin ino alda, Bai. Nahi dut esan, niri, Lehiaketa ez apusteko. Nire hori da, ze bestela esango dute, esan du zigorrek, ez. Baina, holan bebai ondo geratzen da. Holan bilduta, eta gero pixua emoteko edo esaltzatzeko, jarriko zau, holako... Pero bestela zulotxo batzuk egitea kalterik ez, horbitxo, ingo zute, zulotxo batzuk horre sarrezko. Nahi da, lehiakete irabazi nahi da, A ver, Patri, nik nire seme alabi oraindik ez dietutzi partxixean daulan, partxixa sorte kontua ere badanez, inoiz irazi naute. Xakean, eki dabil jota pikauta oin, eta oraindik ez dietutzi bat ere irazten. Baina, erakutzi behar diezulako nola dan, eta zeakatzik jendilu, baina ondo da bila, ikasi edu pila. Bai. Bai. Gaur pikillo piperra ditugu, oin iraian jarretzen ari dira, eta azaro hasiera arte izate ditugu pikillo piperrak. Lehen pentsatzen egon naiz. Pikillo piperra nik gordinik sekul ez dojan. Beti irabili dut, konservakua, erreta, beti azkenean fama holan hartu zuten, Esaltze dituzte? Zenik ikusi ditut horrek italiarrak bezala, baina gorrixak, xerri ez dakitzela ditzen dienak, gero morroiak, hau da, haundixak, eta honek pikillo piperrak... Saltzen dituzte ja erretzeko, baina nik ez dakit, norbaitek, eta ziur erabili aldozula pisto bat egiteko, edo beste edo zina errezetetan, non piper morroa batzuk gordinak erabiltzen dituzun, eta kozinatu egiten dituzun. Baina egia da, ohitura eta fama horregatik hartu zuten pikillo piperrek, izan zalako, lodosa aldean ero, hartze zituztela bertako baserritarrek. Urte guztian zehar, urtean zehar izateko, hasi ziren erretzen, erreta gero zuritu egiten dituzte, gero konserban sartu eta gordetzen, ez? Hortik fama handia hartu zuten, eta gero, hor bakizu, jendeak diru gehiago nahi egitea, eta gaur egun Euskal Herrian tamales, pikillo piper gehien jaten direnak dira, Perukoak, Txinakoak, Afrikakoak. Eta batzuk izaten dira gainera, hori normalian kristalesko potietan edo aluminiosko potietan jarten dau nungua dien, baina batzutan ondo irakurri bida, ze batzuk itxen da biena da, Perun erosi edo, beste herrialde baten erosi, ona ekarri, hemen potietan sartu eta jarten dau Nafarroa, edo fabrikan, ez Nafarroa, baina ez die hemen hasitako landariak, hemen hasitako piperrak, orduan horbe konfusioa dago. Eta egia da, oitxura izan barra pikilloetan, baina zaporean eta, ez dira samurrak eta, holan pixka bastotxoa dira hangoak, eta kontua da, zer ikusi zuten, eraman zituzten hasiak hemendik, Perura, hemengo pikilloenak, baita orburuenak eta baita zeinzurienak, eran bi usta dauzkate. Orduan, eskulana merkeagoa zanan, bi usta zeuskaten, eta zan, behitu gaze txoiua. Bakero, kontua izan zen,
Peruko nekazariak eta, baldintza hobeagoak eskatzen hasi ziren, eta hortik Txinara eman zituzten. Bueno, venga, oin Txinan berdina egiten du. Eta Txinan ere, ekoizten dituzte pikillo piperrak, eta gero, oin Afrikan ere pila bat. Orduan, kontua da, Patrik esan duena, hemen komeni dala, ikustea hor, gainea badago izendapena daukate 1986-tik, hor Lodosakoa dala, eta hor, Lodosa, hor eban inguruan, Ebro magalean edo dauden 8 herritako pikillo piperrak hartzen dute izendapen hori, eta daude hor, nola da, Dosilla, Lerin, gero Sartaguda ere badago, eta hango piperrak hori daude izendapenan barruan. Orduan, duda baldin baukazue, sartu hor, eta ikusi nun ekoiziak daude. Bueno, Zigor, hau da nire proposamena. Egin ditut, 3 borobil. Bate indotzat ertzak bebai, eta orduan, jarrikotzat, etxonet donutzak, emetik gainetik, bat, eta gero, bi, gero hau, imaginatzen dut, hau donutza hau hasin, honi emongotzau gero lako forma, eta gero barrukua, zulatu ingo orduan. Bai, horri iten direna, ertzak altzatu iten diegorantza, eta orduan, azkenean beste 2 altura dauzkalako, Holan, ni guatzen nahi zitekin Martinenean sagar tarta horrela iten egiten borobilak, gero inguruan, arrautza ematen genion, itxazten genion beste borobil bat ingurua, eta gero erdian sagarrak, oso gile krema, geruza fin bat, eta sagarrak. Eta hori, zan postre horietako bat, non jatetxea sartzen zarenean, badaude postre batzuk, postre hori nahi bauzu, hasieran eskatu behar da. Hau da, sartzen zarenean, gero, bigarrenak bukatu direnean, badakilako, gozotegikoak gero, sartu behar duela egitera hori, zuk jaten postre eskatzen duzunean, ja puntuen egon dain inberria. Imaginatzen dute hau, ez dakit zela geratuko da, ez dugu imaginatzen, beraz, jarriko eta gero aztertuko. Pikillo piperrekin jarraituz, hor lehen idatzia beraietan 1884 urtean Ángel Muroren El Practicón, Tratado de Cocina al alcance de todos y su aprovechamiento de sobras, liburuan, hitz egiten zuen pikillo piperretaz, eta batez ere gaina orduan ja nabarmentzen zituen Lodosako pikillo piperrak ze zaporetsuak eta ze onak ziren, ez? Orduan, historia daukaten piper batzuk, gaina, egin zutela, etorri egin zutela, nahi dut esan, Ameriketatik etorri ziren, Euskal Herrira, eta ere Euskal Herritik bueltatu dira Ameriketara, eta ekoizten dituzte, pila bat, eta hemen ere jarraitzen dugun, zorionez. Eta, lehen esan duena, gordinek ez dira jaten, hor badao, bakizu prozedura badala, erreiten direla, eta gero zuritu inbar dira. Inoiz, eta nik egiten dut, onartzen dut, ezin dira busti urarekin. Hau da, azalak entzen ari garen momentuan, ezin dugu urik erabili garbitzeko ez ezer, trapuren bat, eta hori omen da arau bat, naiz eta idatzita ez da hon, ez da idatzi da hon, jarraitu beharrekoa, eta hor esaten da, zuritu behar da, laban baten laguntzarekin, eta pixkat itxatzita geratu bada, kendu haragi pixka bat, baina gero ura ezin dela erabili inoiz. Da nik, onartzen du, jatetxetan erre izan ditu danean, zutan erre izan ditu danean, gero holako goportxo bat eukin izan dut urarekin, eta ur pixka batekin garbitu izan ditut, baina esaten dute hori pekatua omen dala. Pekatua ez dana da, horrek pikillo piperrak betetzia, entxalada baten dako erabiltzia, holako prestakuntza baterako. Askotan, jatetxietan eta itxen die, honek txuleta eta lagungarri bezala, konfitatuta, eta honen ideia jarraitxuz, guk ez ditugu lan guztiz konfitatuko, baina ingo dituguna da karamelizatu. Eta horretarako, ingot behitxu, sartagin baten, berakatza jarri, txigortzen danean, azukria botako zat, 20 gramotxo dauzkat hemendik, 4 berakatzale, 20 gramotxo, eta gero pikillo piperrak botako zat, eta hor egongo die suestitzen 20 minutuan edo. Pikillo piperrak bai, horako tarrotxo bat, 200 gramoko honek potuak egoten dinak txikixak. Eta bitartian, labian sartu ditut, ostoreak gure tartelatak izango dienak, 10 minutuan. Joango gara ikusten ia nola dauzen, da... Bai, 10 minutu eta gero batez ere hauek estalita daudenak, hauek jarritxuguna gainean beste moldetxo bat,
Oie, gero, ez dira ja berriro altzatu, eta gordin, zuriska gaina egoteaz gain, erdi gordin egoten di, orden komenidak entzia, hori da, egin alduzu berai beste da, truko bat, jarri eta olako tartala, gero aluminio papera, eta horre txitxirio batzuk, gero barrun batzuk, jatetxetan beti izaten genituen, pare bat kilo, olako gauzetarako, ostorea saltzatzeko, baina gero, kendu inbar da hori, eta beste 5-10 minutu eman behar zaio, ezer gabe, kolore ardezan, da kozinatu daiten, atal hori ez dien eman den beroak. Eta ontsa, sukaldaritzako markoa batzuk eta bai, haukie labeko pixuak deitzen dienak, eta dio, olako metalesko korratutxuak, bai, hortarako dienak, txitxirioak izan ezik, Orduan, lehenko laban hori, lehengunean erakutsi genuen esertako ez duena balio. Gehi pala hori ez da gizar, beste gatxet bat gehiago etxerako. Bueno, lehengunean ikusi nagoen, eta hau, benetan, supermerkatu baten, marka ezagun baten, olako, tresna bat, eta san, tipula mosteko betaurrekoak. Bidali notzuen, txorieneko WhatsApp taldera, benetan zala. Eta kontua da, Patri, jendeak hori erosi moduela. Grasi xaitzeko, gehiago. Ez, eta bate konbentzitu da, erabilpena, eta, egia da, eta hori ni beti esaten duana. Da, erabiltzen dugun labanaren arabera, eta gure alturaren arabera. Egia da, bitu, nik, mai hontan, laban batekin nahiko kamutxa daola, kipula mosten dago, eta kipulak urra botatzen du, ez? Eta laban kamutz batek egiten duena, gaizki mosten, ez du ondo mosten, da ur gehiago botatzen du. Nire alturarekin, kipula gertuago dago nire begietatik. Orduan nik, egia esan, negarrasko ingo nuke. Labana zorrotza baldin badago, horrek moztu egiten du ondo, eta ur oso gutxi botatzen du, orduan ia negarrek ez tezu egiten. Ordea, gure lankide urko, 80 zenbat urko, asko, oso handia da. Bere alturarekin, onaino geratzen dela, kipula horren ura begietara zaio iritsiko, ero gutxio iritsiko zaio. Eta labana zorrotza baldin badauka, baterez, orduan betaurreko horiek ez dauka zentzurik. Baina, gu bezalako tamaina ertain txikikoak zareten ontzako, eta laban kamutxa daukazu nintzako, agian, ez da ideia txarra, betaurreko horiek. Kipula asko ere betzako zuen, noski, horregatik. Baina gaur egun hori, tresnak danetarak. Eta pikillo piperria azukera botatzea ez da nik beti bota izan diet, koiarak txikitxo bat, erolan pixkat, ze azkenian badaukate hori azido puntu hori tomate saltzai. Eta piperrai, piper morroai ere, nik hori, gatza botaten diosu moduan, tomate pixkat botatzen diot, nik beti bota izan diot. Eta hori, kontuan izan, 20 gramotxo diela, eskabizela hemen marmelada bat eitzen, pikillo marmelada behitxu ontsa aipatu dugu honetan. Ez dudan, ulertzen ez dudan horietako bat. Ez? Niri guztutakat. Ni marmelada nik hemen aipatu nuen Patri. Izan behar dira, marrubiak, ez dakit, masustak, frutu gorriak eta olako. Hauek tomatea, pikilloak, arraroak atatzen dituztenak kipulanak eta... Zer ez? Gazta purtsu batek eroan txigorki bat, gazta urdin bat, eta olako marmelada gainetik, benetan bikainetako. Nik erosten dut. Bai. A ber, merkatu da, han saldu iten dituzte. Egisa da, nik ez dutela inoiz erosi, baina probatu duten bakoitzean horren, pentsa bat ona, igualen nagoen hainbeste gaztauko ze, karo, marmeladak gosaltzeko eta atzea itxu, baina pikillona, purtsu bat, pintxo baten dako, baina, karo, pototzar hori, ero gazta enbida. Hori da, erabilpena mon bazai, erabiltzen duzu behin gazta urdinarekin, eta hon bazara, gazta urdin gehiago erosi bar duzu, ero ideiak, errezeta batzuetan da erabili alda egia da, eta marmelada hori azukrea bota beharrean hemen, hartuta marmelada hori izan ezkero, botalko genuke baita hori ona, koiarakada txikitxo bat, eta gure beste ikutu bat emango lioke, naiz eta, gorputza emango lioke, eta gainera beste ikutu bat emango lioke, piperra hau, gozo puntua beste era batera. Ordan, marmelada hori etxian baldin badukazue, erabili. Eta gero, pikillo piperrak honek olako tiratan jarriko ditugu, osuak bai jartzeko aukeria badauko zue, baina gero, karo. Betetzeko tartaletetan eta... Tartaletak betetzeko, da gero hori ahora sartzeko arrautzakin da beste osagaiekin, askoz be erosua bizango da. Gero, Patri, pikilloekin ere, aste honetan hitz egin genduna hori, ez? Pilpillak, ez? Pilpillak, pikilloekin ere pilpil bat egiten da. Zuek hemen, nik ohitura daukat, latan etortzen den urra hori ere botatzeko, eta gainean, horko zuku guztiak ur pixka bat, txorrotan azpian jarri lata, ero poto erabiltzen duguna, holan egin, eta hori botatzen dut, eta hemen bota duen olioa. Gehi, gero horre pikilloak hartzen duten ura, ero ur pixkatekin,
hor olako saltza horiska lodi bat egiten da, pilpil deitu aldiogu, hori gaina holan suabe egiten konfitatzen gero olako benetako pilpil bat egiten da, eta, pikilloekin ere, morroekin, pikilloekin. Kontua da gaur pipar kontuekin gaudela, kontuak, piparrak, hainbeste kontu. Ibarrako piparrek ekarri izkigu, eta hor 1920 urtean, Josu Osaita Azpirotzea antropolo ibarratarrak idatzi zuen liburu bat, piparra izenekoa, eta horrekin asko esaten dizuet, nundi dator, ez? Piparran inguruko, historiak, ekoizleen historia kontatzen ditu, bere historia, noiztik ero ezagutzen dan, lehen idatziak eta errezetak ere ekartzen ditu. Orduan, gastronomia eta ez da bakarrik, bada pixkat ez, bertako entzako, ibarrako jendean indako zerbait badauka, baina mundu guztian dako, gastronomia gustatzen zaion mundu guztiantzako interesgarria dan, eta hor, kontatzen du, nola 20. mende hasieran, hor Ibarra inguruko baratzetan da, landatzen zirela Ibarrako piperrak, eta, varietate hau Ibarrakin lotua dago, ez? Gero ondoko herrietara eta zabaldu zen, hor oin izan dira San Bartolome jaiak, abuztu bukaera, no? Ni behin egon da nago, Bilbokoekin batera dira, eta aukeratu inbierra. Bakizue oso gu bilbotarra gara. Eta hor, ohitura zegoen, hauek prestatzekoak, eta, fama hartu zuten, da jendea juten zen, bertara, dastatzera piparra hauek. Baina frigituta ez kontserban. Bai, frigituta eta konserban. Baina fama hartu zuten hori, otarrenska, gero, Ibarrako langostinoak deitu zinetik, hori Txumitxa tabernaren kontu izan zen, 80. hamarkadan, eta hortik, famatuak egin ziren, eta egizan, nik beti gure etxean konserban ezagutu ditut. Frigituak ezagutu ditut, esan ezagun duela urte gutxi. Baina gure etxean beti jan izan dira, eta egin izan dira, beti, konserbakoak, ospinetan. Eta horiek, nahi dut esan, babarrunekin, eltzekari guztiekin, gure etxean ezin dira falta. Txikiei, ni txikitutan, mosten diat. Eta beste pila bat errezatetan erabila ditugu, Ibarrako piperrauek, konserban, frigituta, txorienen pistoak egin ditugu beraiekin, gazpatxo bat egin dezakezue beraiekin, holako patatak erriosarrerara, piper berdea botatzen digun edozein errezetatan, pikillo piperrak erabilia ditugu. Ekutu bizi bat eman nahi badigu, ospinetakoak. Puntazo da benetan, holako marmitako bati, probatu holako bat botatzera, holako bisi puntu bat ematen dio, eta haina urte guztian zer dauzkagun zerbait da, orduan konserban asuntau, interesgarria. Ondo dago egizan. Hemen txaukau, suestitzen, eta ontsa ingo Ibarrako piperrak hartu, txikitu, eta ingo horako nahasketa bat, olixapurtxo batekin, Ibarrako piperrakin, eta tipuleta laurdenakin. Hau gero joango da piperrekin nahasitxa, bai? Hemen gotza gordin puntu bat, ospin puntu bat, bai? Berez, goxu egongo da. Nik honek? Donostiko taberna batean ikusi nituen hauek, txos batean sartuta, oliba batekin eta antxoa batekin. Bai, ala. Iruditu zitzen super zerbait berritzailea, apurtzailea, hola, simplea, baina era berean, ez dakit. Hilda moduan ezagutzen ziren igual. Bai. Famatu diala. Bai, nik ezagutzen ditut. Ez, Hilda egin zeike, egizesa, niri Ibarrako piperrakonek nik isa astero hartzaituz, azkenean dilistakin. Pipi indu, Ni noa honat, bai. Pipi jau. Dilistakin, bai. Nik hori da, dilistakin, babarrunekin, hori Hildatan, entzaladatan bebai, lengunean nagoen olako pastramisakin sandwich bat. Eta zer da pastrami? Pastramia da olako esteki bat, urdai azpikua, baina beixana. Ekarrikote, nik uste txorinera ekarri hotela, ez? Ez datin pastrami sandwicha hemen? Ez dakit, behitu hemen. Oso goxua da, itxoen zigor, oso goxua da, eta ekarri ingot. Eta horrei be, normalean, ospinetako lusokerrak botatan jake, danik piparrak botan otzan. Hemen txe, lehiaketia? Zulorik ez dien dozen nahi, ikusi da, altzatu da, bestea zuloa zeuskaten. Dan egin dutza zuloa. Ez, honek ez euskan. Ikusi da, ez ikusten zen zulo barik dezu bala. Honek. Etxon, utzik gehiago inbar da, hau gordine da honek, apura gordine da, parte. Erakutzi utziko beste 5-10 minutu, eta oin entorriko bat. Oso ondo. Bitartian, hau karamelizatzen, hau txikitu ingo, eta gero arrautzena gertatzen da. Arrautzak sartuko ditugu gorringoak hor ogibirrindutan,
Eta 80 minutuan honekingo dagoena da gogortu, alako oskol batein. Eta gero hori frijitxuen. Hemen ingen dituen, horiek izozgailuan sartuta, nik ez oskailuan sartuta ez ditut inoiz egin. Osa, izozgailukoak hauek txorienin ingen dituen, da ero egia da, kuadriakoak ikusi zuten, tamales, zorionez, kuadriako bik txorien errepikapenak, ero segun ze txandatan dauden ikusten dute, eta ikusi zuten, eta ini izan diez, baina beti hori gorringoa izozgailuan sartuta. Gero, bueno, oskailuan sartuta, suposatu dut horri izango da, azkenean olioa pixka beroa gogotea, zen gu nahi duguna da, eta olako oskol kurruskari bat kanpoan, eta barruko gorringoa gordinik geratzea, ez? Hori da intentzioa. Vale. Ia eskakun baten bat apurtzen, edo danak. Bueno. Bateon baldibre geratzen bada, gu posek. Beraz, hementxe. Tipuleta. Prest, eta honei emango zau, olixo puntu bat. Oso, ondo. Bueno, piparran inguruan, txorienen izan ginen dituen, 7-8 elkartekoak. Aha. Zer da 7-8? Uztaila, abuztua, iraia. Hau da, piparrak ikusten diren hilabeteak, ez? Horretik datorre izena, txorienen izan genituen, Ibarrako piparrak bere jaia baduka, non pintxoak eta ematen diren, eta, bueno, kontua da, Ibarra izana eta hangoa daukatea, baina, bueno, gure etxian ere, pila bat azten dira, eta nik uste dut gaur egun Euskal Herri guztian, jenteak, bueno, landatzen dituela pipermina hauek, pipermina dira, eta hauek ero usten baituzu denbora gehiago pikatu iten dute benetan, gorritu iten dira, piperra berdea da, baina usten baduzu, gero gorritu iten da, eta gure betiko pipermina horti dato. Horrek, gero, tela, Erra itxen da. Eta frigitzean batzuk ikusten duzuenak olan gabardina daukatenak, hoiek ere erretzen dute. Pasara sumesez plater sakontxo bat. Honekin ondo? Horrekin, perfecto, eskerrek asko, Zigor. Oso ondo. Eta hori, honek usaintzen da bia. Orduan, hemen ingo itxuna da, arrautza danak jarri, eta gero eskuakin, erreixaldera, gorringoak pasako itxugu, ona. Txorienen lehen urteetan, egiten genituen nolako atal bat, trukoena, eta erakutzi genizuen, nola zan hori botila txiki batekin utza hartu, kendu aizea pixkatolan, gero jarriagoa, eta kabitzen ziren, handia dia gorringo hauek, baina holan, zurrupatu iten du, gero hartzen duzu, eta ero, atal aldozu. Baina, bueno, betiko teknika, hau da, ez, digitala, teknika digitala, digitoak erabiliz, atzamarrena, horrek ere funtzionatzen du, esku, ez da barazoi garbi eukin da, ondo ataltzen da. Oso ondo. Eta nik digitoak erabiliko ditut kasuenetan? Biteli, aldera bat? Esan. Tartaleta hauek, holan pelikula bat ikusten, zumuz? Zulotxo bat ingatu da. Pelikula bat ikusten ondo doaz? Jateko lantikatzeko? Bai, zeba, gaur hasten da zinemaldia. Amigo. Donostiko zinemaldia gaur hasten da, eta gaina badakizue, duela urte batzuetatik gastronomiaren inguruan badaukala bere... Kulinari zinema, ez? Kulinari zinema, hori da, hor zentzua daukate. Eta, bueno, urten gaina datorren astelenean, hasten da lehen horre Mugaritz jatetxearen inguruko olako dokumental batekin hasiko dira, eta gainera pelikula guzti hauek gero, aukera egoten da, janari batekin, sukaldari bate prestatutako menuarekin dastatzea, berandu zabiltzen. Ez dago, jatera juteko, danak hartuta daude. Ez da sarrera birik garatzen? Ez da sarrera garatzen, 80 eurotan da saltzen dira, 80 eurotako menu bat izaten da, eta ez da gelditzen. Duela gainera uste dut, baina aste batzuetatik, aspalditik, dana bukatu zirela, orduan. Urrengo egunean, lehenago abisa behozu, denbora emoteko gure ikusentzuliei, da guri be. Ja, bueno... Nik hor kontaktua dauzka. Privilegio txiki bat, nik kontaktua badaukat. Eta privilegio txiki bat badaukat, baina janarekin ez dauka janarekin sekusia. Kontua da, azkenengo pelikula botako dala Galder Gaztelurrutiaren Eloio. Galder Gaztelurrutia da nire bikote Maialen Gaztelurrutian lehen guztua. Bere aita eta Maialenen aita anaia ziren. Eta berazan Eloio pelikula inzuena. Eloio pelikula biarekin izango da, bukaera itxiko dute, eta gaina edorta doa. Edorta damo. Bai, sukaldaritza. Arreakoak, berak emango du menua, horre egunekoa.
Baina nik daukadana da, pelikula hau primizian ero ikusteko lan petit komitero esaten dena, estreno izango da Bilboko Alondigan. Bueno, ez da utxarto beza, Horra goaz. Hori bai, Beñate dituzigun lehen gunean. Zigor, etorriko zarete aurre estrenaldira, ez dakiz zer da, horra Alondigan ingo du. Baina gero ez kontau ez txorien, ez kontauko ez zer. Spoilerrik ez ezer. Bai, jungo gara. Hori bai, umean utzi behar dituzue, ez da umea juteoko moduko pelikula, Eta egia da, bata ikusi duzueno, bakizue, umentzako igual ez da la pelikula bat, orduan, lasai. Amakin itxiko ditu txikiak, nire amakin, eta Maialen eta biok, aragoaz, familia guztiarekin batera, Nik... Pipi indu horren, nik barriro noa, bai. Zu, Juan, nik bakizu zigor berdin egin dutela eskontzarako. Bai. Lagunei deitxu jotziet, umia daukienak da, hau da kid free eskontza, beraz, etorri gurasua kondo pasatzera eta moskortzera da, umiak aitzea da. Nola, izena dauka, zelan da ditzen hori? Inglesez kid free, umia... Osa, ondo pasatzera, ez du ondo geraten eta ez da moskortzera. Bueno, zigor mesez. Jazta. Hementxe, jarri ditut, arrautzu gorringuak, ogi birrinduakin, vale? Hau jango da oskaiura. Honei be, utziko zau, apurtxo bat osten, gero ostoria ez jaisteko. Eta badauzkau, ostoriak... Hauek, oin ingo duena besteak pixka falta zaie barrutik. Osondo. Hauek jaga, listo, kanborra. Osondo, orduan, bueltan etorriko gara, honeia prest, hotz, olixua berotzen, eta honek gogor dauzenean, frijitzera. Bentsa euskau gure arrautzatxuak, ontsia bai, aldiela hartu, arazo barik. Arazo barik, baina alatabe eta asmoa kontua hori da, ez? Kurruskarik eratzea, baina gero barrukoa gordinik, ez? Hori da, orduan, ingo itxugu segitxuan. Bai, buelta eta buelta. Segitxuan kontatuko izuet oin, badakizue ostiraletan egiten dugu, ostiral bizitariak ero egiten dugu, eta hor, garrantzitsua da, protokolo kontuetaz gatorzkizue orain. Hau da, jateko garaian, badaude, arau batzu nik uste gehienok errespetatzen ditugula, baina, ez bada errepesatu ingo ditugu. Ezin da jaten hasi, maian denak janaria, denok eserita egon arte eta janaria izan arte. Hori nik uste argi gatzen dela, batzuk egiten dute, aurrekoak espaldin badauka, ezin da hasi. Nik uste dela denek maian janaria ez izan arte, ezin da hasi. Eta hori jatetxe batzuetan utza handia egiten dut, nik inoiz gertatu izan zait. Noiz atara gauzaketa, Ataratzeko garaian, biri atara oso goiz eta beste biak, hori da utz oso handia jatetxe batean ezin dana inoiz. Egisa da normalian nagusiak eta gainera galdetu itxotzuela, igual, 3 pertsona zauze, eskatu zuela hau gauza eta seguro zuela lehenko entzaladia da gero hau edo... Baina bakoitza bere platera baldin badauka, denek batera izan behar dituzte platerak, Hori bai. Denek. Hori da oso arau jatetxetan da nahi eta nahi eskoa. Eta gero, gertatu handako harriako egineagon, eta bi gero ez izan da, esatea besteak, hasi jaten lasai, hori egiten da. Nola montatuko duzu eta nik arau egin jarrituko Patri? Jarrillo korreko goten. Eta hemen txauskau behitu, pikio piperrei botako zau, hemen lehenin dugun... Bale, ordena egongo da, ez? Bat konfitatua, beste holan erdigordin, hori da. Orduan hau, nahazingo eta gero izango da, tartaleta bat, pikillo piperra, arrautza eta gazta birrinduan. Nik, kasunetan, parmesanoan naukan, sorrentoko pasta inauenian aste hasieran ura erabili nagoen da. Txorineko eskaiua bakitzu ebentxetan aprobitzatzen dugula, baina etxean izaten bozu idea zabal gazta edo. Eta gazta gabe ere. Gaztagabe bai, segur. Bestea, nik arau hau, nik behiratu behar esaten dut, gainerakoen abiaduran jan behar dela. Nik oso askar jaten dut. Eta onartzen du jutena izenean jendearekin derrigortu behar naiz polikiago jaten, ze bestela, nik bukatuko nuke, eta egongo nitzake hor krik bestei begira. Ez da jan behar ez askarregi, ez motelegi, ze badaude beste batzuk ere, zaten zula, jasuz. Ja. Jantzazu, ostu behar zaizula da goza dago. Gure txikiak dana jaten du, baina egia da, bere abiaduran, ze bilartean kontatu ditu 10.000 gauza. Mostu jan behar duzu zatia. Aragian da ez mostu kristona eta sardeskan ez utzi pusketa bat ero. Hori nik uste dut ere, nahiko rau normala dela. Aho betearekin da hori, meseren murtxikatu beti ahoa itxita, zaratarik eta tara gabe. Nahiz eta beste kultura batzuetan zurrupatzea ondo ikusia dagoen, hemen ez. Nire etxien ez. Maian zuzen, jaten ez dakit. Hori bitu, zelako... Txura bat. Bronkak bota ostan amamak, bakitzuz gu lehen igual nerabetan da jarten ginen. Aldamenez, edo... Aldamenian, edo igual hanka holan,
Bueno, nire amamak bota oskun, bronkak horrekin, nola jarri eta nola eskarri, dau mai bada eta fundamentuz. Gainera beti zetaen, fundamentuz jarri mazadez. Nik hau ez dut ulertu, Patri. Janaria ahora eraman da ez alderantziz. Zer da? Osa, ezin nahi nau? Ze? Bueno, nik suposatzen dut, hori, arau hori etzi da. Baina, arau hori normal, zenik bebai ikusi ditu jatetxe batzutan, jendeak holan jaten. Holan, maitik oso urbil. Hartu eta, baina... Bueno, hau, ez dakit nola jango dugun, zigor, ze... Bai, txikietan igual... Bueno, hau, erditi moztu. Erditi moztuko gara, moztuko, lehenko aurkeztu ingo gure ikusentzule hoi, hau die, hone die gure pikillo tartaletak arrautza kuruskariarekin. Oso, izen pomposo eta luzea. Eta igual, lehenko erakutsi dugu kamerara zelan gaditzen da arrautza, ia... Labanak imoztu aldozu. Ia urtuta dagoen ez. Erdia bai. Erdia indago, venga, hori da. Beitu. Ze ona. Hala ba. Hau galderatek, Ipon, platera ogiarekin garbitzea, edukazio hori ondo dau, ez? Hemen holan iraute buruakin bat. Bai, ez? Nik uste bai. Nik egian oso gustatzen zait beti, gure etxean egutzen dute dana... Hemen txo historia dago, beraz, ogixakin txartu badau. Ia, nola hartzen duzun. Hor, zikin dingo gare. Hori herri dago. Ai, enekotuz. Erra kombinazioa. Osoa. Claro, ya, betxo, nire protokolo guztiak izorratu ditu Patri momentu batean. Hau aurreratu du, zahatateatzen nahi da, parreska, zutik... Eta ontsa pasa hori apurtxo bat, bai, dana garbitzu bete da. Berez, protokoloa bera, hau goxo-goxoa dau, da eskuekin jatia, legezkoa da. Ze garbi zuzu kontxe? Gurekin geratzea dukia. Enua kontatzen ezar. Hala, ni jaten jabetzen. Ni bebai. Lehengo batean izokina nola marinatu erakutsi nizuen, eta gaurkoan egaluzia ekarri zuet. Prozedura antzeko izango da, denborak eta aldatzen dira, eta hori bai, marinatua izango da bengoan espeziekin marinatuko. Ez dauka, misteri handirik, baina zei gurekin, eta dastatu ezazue, errezeta gozoa. Bezperan, oliotan, espeziak eta gustuko belarru zeintzua jarriko ditugu marinatzen. Gopor baten azpian gaz lodia jarri, egaluzia gainean jarri, azukre pixka bat bota, gatzakin estali, eta 60 minutuz horri izango dugu oskailua. Atera, urarekin garbitu, ondo lehortu, eta lehen espeziatutako oliotan sartuko ditu gutxienez 24 orduz. Jarraian, zerbitzatu, patata egosi batekin lagunduta. Orduan, hori, aldatzen dira denborak zelegunien izokinen genuenean, laranja zuko egotanion, gero utzi nuen egun batetik bestera utzi genuen lehortzen gatzetan, horra amabi bat ordu, guk gaina, ekarri zuet, gaina egaluzia eta atuna ekarri zuet, atun gorria, orduan, gero aldaraketak eta esango izkizu. Orduan, ezberdintasuna da gaurkoan, olioa jungo dela, ondua, ez du erabiliko olako olio potente bat, eta gero, botako izkigu gustuko espeziak gero eskura dauzkagun. Hau da, ni botako diot, pipermin punta bat. Eta hau bezperan inbarra zapore hartzeko olio honek, Gero, erromero adar bat, eskaia. Infusio bat, azkenean, Bai, honek zapore hartzeko, eta gero hemen, gustatzen den bazaizkizu olan usaindun olioak etxean poto batean eukin alduzu, hau. Eta aste batzuetan, eta ero zapore hartzen du, eta, onduko zenuk dute zuen ensalada, zuen eduzun zaporekin. Piper beltzale batzuk, baratxuri atal bat osorik horrela, eta hau, egun batetik bestera utzi behar dugu horrela, ontzen. Eta ordu gutxienez behar du. Eta gero, lengunean ingen du moduan. Gatza oinarrian, eta lengunean ingen du nasketa, izan zen, 3 gatzanak bat azukrian. Gaur, kasunetan bakarrik gatza. Gatza bakarrik, azukriak gainetik botako diot, hau, xuberoan jatetxean horrela iten genduen. Azukre pixka bat gainetik, eta gero gatzakin estali, eta hau, eta honek egon behar du, gutxienez, ordutxo bat, 70 minutu, neikua dauka. Eta ikusiko zuen nola
testura eta aldatu iten den, Zego, zuk ezagutu dozu hitza egalusia ditzeko jende, atun zuri, atun egaluse, eta hola desberdinak, baina zuk entzun duzu mono hitza egalusia ideitzeko? Mono? Bai, antza mono deitzen jake, egalusiak bienean oso txikitsuak, 4 kilotik bera mono deitzen jake. Gero dauz biribilak, ertainak, haundixak, baina monoak da, monoak ez dutelako sekula entzun horregatik, igual zuk ezagutzen. Bai, bueno, horre zuaitzen da ibiltzen dienak, horren inguru mono, erderak mono deitzen omen zaiak. Egaluse xamar ez dakideen, Bueno, Patrik, guk hemen, hau dagoeneko 30 minutu izan dugu. Orduan oin, hartu eta uretatik pasako ditu, trapua eta taraiazu eta lehortu ingo ditu. Ikusiko duzue ja, ordutxo batean, nola, testura eta koloria, pixkat aldatu iten diren. Eta gainera txikitu itzen direz, azkenean ura beba ikendu itzen jake, orduan. Ondo lehortu behar dira. Batzuei ezai gustatzen uretatik pasatzen. Nik beti uretatik pasatu izan ditut, Baina batzuk hartu, traputxo batekin garbitzen dituzte, eta listo. Orduan, hau, hartu horrela, ondo lehortu eta ja. Da bixetan hartu duzu atuna eta egalusia. Bietan hartu eta hau. Eta, guk hau jarri dugu, berez, 24 ordu beharko luke, gutxienez, eta gero hemen sartuta ere beste 24 ordu beharko luke zapore hartzea gutxienez, baina gero 4-5 egun uste maituzue, hobeto. Hau horrela, eta oskailuan, naiz eta oliotan egon, kontutan euki, hau gordina dagoela, eta oskailuan gorde behar dugula. Pausu hau ere, etxetik ekarri eta aurreratuta. Holaxe bida, Holako gauzako eta orduta eramaten dituztenak, etxetik aurreratuta ekartzen ditu. Zaporean edo daztatzen. Eta hori ningu dana, patata bat zuritu, eta plater batian hori montatzeko, xerra batzuk, bia jarriko dizkigu, gero zaporia, nola... Osondo, ia desberdina denez. Egalusia arrantzatzeko baduz modu desberdinak, bata da xaxi arrantza, hau da, arrantza deportiboan edo asko eramaten dana, eta horrek datza da, barkua egoten da martxan, gero bi kainabera jartza dituzte aldamenean, eta martxan dauen bitartean, egalusia edo ez, heldu iten hori da, amuai. Eta gero da, eskuz kako hori atara. Eta hortan adibidez, hori da modu bat. Eta gero bestia, Euskal Herrira oindala, erlatiboki gutxi heldu zana, oindala 60-80 bat urte, da erabiltzia beita bizia. Eta hori zer da? Arrainak bizirik, amu bezala, beita bezala. Hori da. Orduan, horretarako arrainak egalusiak badakizedan ona, erabiltze dituzte sardinak edo antxoak, eta naiz eta izan arrantzatzeko modu bat, apurtxo bat saiagoaz, ezkenean, mantendu bizu, antxoak, sardinak horrek bizirik. Arrantzen bizu, apurtxo bat saiagoa da, baina esaten daue, errexagoa gero, azkarragoa behintzat. Nik ikusi zen ditut, erreportaiak horrek, eta dauzkate olako boalde handi batzuk, eta dauzkate, sardinak eta biziri dauzkate, hartu, amuan sartu, itxasurera bota, eta gero altzatu. Antza beita, hori hitza be, da anglisismo bat, ze estatu batuetatik heldu zen Lapurdiko bi gizonek, inzaben bidai bat Kaliforniara, han ikasi zabien arrantzatzeko teknika hau, eta dator bait hitzetik, ingelesezko bait hitzetik, nahi dagoela esan mokadutxoa. Orduan, eurak Lapurdiko kostaldera, Euskal Herriko kostaldera ekarri zabien, eta gora zizien teknika hau probatzera, eta gero Euskal Herri osoan zabaldu zen, gaur egun Bizkaian geratzen die bi, enpresa horrek itxen da benak, Ondarrun eta Lekeitxon. Gipuzkoan, pila bat, Gipuzkoan uste diela 19. Onxe esango dut, Gipuzkoan, Hondarribin uste dut bakarrik erbentz. Hondarribin 16, eta hori eta Getarian beste 19, berez, 35 guztita. Ibiltzen direla horrela arrantzatzen. Eta Lapurdin 4 geratzen die. Beraz, bada zehose lana, lana dela. Lana, ez dakit. Dana bezala, baina... Baina bentzet, era artisagoan eta rapatu dagoak, eta, suposatzen dut hor, arauen artean euskal kalitatezko zigilua izateko horrela arrantzatuak izan behar dira, Bai, imaginatzo, ez dakit ziur, baina... Bai, horrela da, Bai. Nik hemen, alderaketak, hemen izango zen gure, egalusia,
Niretzako kalidade gehiagokoa da, argixoa, koloreak ikusten da, argiagoa. Gero beste izango zen egalaburra, ero atun zuria, eta gehien bat ikusten dituzunean oso antzekoa dira, baina batez ere, aldameneko egatza, egalaburrak, laburra dauka, eta luziak, luzia dauka. Gero zen, atun gorria ero erdiela zimarroiak ero deitzen dietenak, eta hori egia dira, deitzen diete itxasoko behiak ero, horrek hartzen dituzte 300 kilo, eta horiagatik, orkaditzen eta harrapatzen dituzte, eta horrek bai nabaritzen da, okela gorria eta hori. Baina nik, gure betiko... Eta gainera guriak dauka gantza, eta da... Beste textura bada. Zoragarri, dena zoragarria, zenean... Atun gorrixa, nik enotzen ez esan atun gorrixa, Tartarra egin zenun egaluziek hemen. Atun gorria denekin bebai egindako lako tartar bat ere, ze goxua. Ondo beratuko zela. Bueno, hemen, horrela, ataletan jarriko ditugu, gatz lodia, lehen patatai, ze patatak egoskeran baduka, pixkat. Egaluziei destio gehiei bota nahi patata. Eta ero honi, olio txorrota besterik ez botako, Eta oliba, zigor, hemendik atrako zuelan koiaratxo bat, edo jarriko zazu botillakoa? Ja, botillakoa botako dio. Horbe, teorian, ja gure egaluziak hartu du zaporia, espeziena, esan 24 ordu onda bakarrik, eta gero eta gehiago euki, 2 egune izan hobeto da, Txukuritza geratzen daulan kontrastia bai koloriena. Loko elizantzeko bat ingo dugu, loko kurtze bat, ero auskalo. Seiburu bai. Eta ez zailburua, Zeiburua, ezberdina dela. Bueno, hau, jarriko horrela, olio txorretat, eta hau, tomate batekin ere, billo, datorren astean zerbait nahi dutein tomatiarekin ere, eta tomate atal batzuk hemen jarraite ere, zoragarria. Zoragarri xageratzen die. Egaluzia nik ez dut esatia nahi, baina egaluzia pendiente daukatzu bai kontserban itxekoa. Idatzita dago, bialdu du, idatzi dago, ingo du, datorren astean ez urrenguan, espero du lortzea, orain, badaki denboraldia bukatu dela, denak etxean hor poto piloa dauzkazuela, eta, egiten duranako urri aldera ero izango da. Ingo ditugu, sasoiko azkenak. Hori izango du, hau dira azkenak. Niri, peskateroak, arraindegikoak, esan dit. Zigor, lasai eukingo duzula. Ez da egin nundi, baina lortuko dizu. Orduen, espera dut, hemendik Euskal Arrantzelei eskatzea, denboraldia luzatzeko, mesez, behintzat txorienen, erakusteko zui potoko konserba nola egin oliotan atuna, eta gero zuek etxean egin dezazuten. Hemen daukazue, gure egaluzen marinatu espeziatua. Hau, alde batera. Hau, sardeixa eta labana, sardeixa bakarrik. Sardeixa eta labana, ni uste dut. Bai, ez? Txon, esegita daude denak ez daukate, aurrekoak ez daukate ezin dugu hasi. Ze ba? Ez daukate. Edukazio txarrako dala, ni eske oso edukazio txarra daukat. Eta ardoa, zein ematen zeio probatzen, hori jatetxetan da hori, teorian, helduena izan behar da. Bai, nik geixen dakixen nahi. Galdetu izan dabe, nor nahi dau probatzea? Berez izan behar zen helduenari eta gizonezkotik azten zen, baina hori ere aldatu da. Ja gaur egun galdetu iten da, eta zein da, baina lehen hori izaten zen. Bueno, Bota zuk eman, nasei, nik uste izut. Patata gabe bere jango duzu, Ze hona. Betxu probaudot, egaluzia probaudot, atuna. Bixak dikain, bai. Non jakingo aukeratzen, zein hona berriz probautu dut. Kontu da zuek hemen daukazuela, astebukaren bizita daukazuela, hemen daukazuela, sarrerako bat, 2 sarrerako indizkizu Gaur Patrik eta biok, honekin, gero, bukaera zuek emango dizuen nahi bezala, kontua da, guk asteri bukaera eman digula, astebura dator, zuek ondo pasa, eta gu, bueltan izango gara, astele gortu. Agur. Ondo izan.